Arranondotarrak mendi gainean herrira begira daukie herriaren saltzailea data, Ama Mariaren irudi eder bat, baselixia polit-politean ondo gordeta. Guztiz da maitagarria da oso dabie maite arrantzaleak. Bera da euren artisarra, euren itxaropen, argi eta posa, euren bihotzeko ama kutuna. Ama horren jaia da Arranondoko egunik handiena, eta egun horretarako. Lurbiararen azkenengo mugarrietatik badade, eta nahi zerbait irabazteko ereti bat galdu. Arranondotar guztiak inguratuten dira euren herrian. Ikustekoa egotea da, orduan ze Arranondo. Hiri edo kaleak garbi, etxeak zuri, zuburuak etan, gizon emakumeak dituen soinekorik onena jantzita. Erbestetarren batzuk baselizarantzu Antiguako Andre Mariari ezkintzeko arrisaria eskuetan daro ezala. Mendaroko edo espasterko opilgoso saltxaleak, enparantxan, ilusondoan edo gizategirik gilendabilen hirietan jarrita. Balotxara zabalak aurrean dituela, eta herriko neskato mutikoak adurra dariuela eta hotxaretako gozoak begiak asiaten. Euren hortz, da ginen, zindotasuna erakusteko txanponsarren baten jabezpadira.